Poeta bazara, eta denok gara daukagu poetatik zerbait. Garbi ikusiko duzu, paperezko horri honetan, hodei badagoela airean. Hodeirik gabe ez legoke euririk. Euririk gabe, arbolak ez lirateke haziko. Eta arbolari gabe, ez legoke paper egiterik. Hodeia, beharrezkoa da paper egon dadin. Hodeirik ez balego, ez legoke paperezko horri hau ere. Beraz, esan dezakegu, hodeia eta papera elkar lotuta daudela. Are arretatxo begiratzen badiogu paperezko horri honi, eguzkiaren argia ikusiko dugu bertan. Fluoreszenten asunta. Eguzkiaren argirik gabe, basoa ez litzateke haziko. Izatez, ezer ez litzateke haziko. Guk geuk ere ezin dugu eguzkirik gabe hazi. Beraz, badakigu eguzkiaren argia dagoela paperezko horri honetan ere. Papera eta eguzkia elkar lotuta. Eta begiratzen segitzen badugu, aizkolaria ikusiko dugu bertan. Zeinak arbola ebaki baitzuen eta fabrikara eraman. Arbola paper bihurtz ezaten. Eta garia ikusten dugu. Badakigu aizkolaria ezin dela bizi eguneroko ogirik gabe. Eta horregatik, ogia egiteko erabili den garia ere, paperezko horri honetan dago. Eta baita aizkolariaren aita eta ama ere. Modu horretan begiratzen bat dugunean, konturatzen gara gauza hori guztia gabe, honako paperezko horria, ez litzatekeela existituko. Hale sakonago begiraturik, geu ere bertan gaudela ikus dezakegu. Ez da zaila horretaz konturatzea. Paperezko horri honi begiratzen diogulari, paperezko horri hau gure percepzioaren zatia baita. Zure adimena hemen dago, eta baita neurea ere. Beraz, esan dezakegu, dena hemen dagoela. Paperezko horri xume honetan. Ezin duzu hemen ez dagoen gauza bakar bat ere seinalatu. Denbora, espazioa, lurra, euria, mineralak, eguzkia, hodeia, ibaia, beroa. Dena dago elkar lotuta paperezko horri honetan. Paperezko horri honen existentzia lotuta dago gainerako gauza guztien existentziarekin. Orain, testu eder honen irakurketen ondoren, imaginatu dezagun baita ere hizkuntza bat. Imagina dezagun euskara. Paper zuria bezalakusia da. Ez da ezer guk hiztunok erreparatzen ez diogun bitartean. Gu, hizketan hasten geran bitartean, ni orain hizketan ari naiz, zuek entzuten ari zarete, eta hizkuntzaren miraria bihurtzen dugu gure begiradarekin, gure jardunarekin. Hizkuntza bat existentzia oso bada, guk ala nahi dugun neurrian, eta guk hizkuntza horri erreparatzen diogun neurrian. Erreparatzen ez baldin badiogu, erabiltzen ez baldin badugu, beste aldera begiratzen baldin badugu, paper honek, gure hizkuntza honek ere, existentzia batzen du. Gure erabili faltak, existentzia ukatzen dio paperari, percepzioari, eta hizkuntzari. Hizkuntza bat, ez da ezer. Berez, ez da ezer, hiztunok erabiltzen ez dugun bitartean. Hiztunok hizkuntza hori garatzen ez dugun bitartean. Hizkuntzak ez dira ezer, baina dena dezakete. Orain arte euskarak eman duen guztia eta eman dezakeena. Edozein hizkuntzak egin dezake. Baina egin dezaken hori gure esku dago. Baina gure esku dagoenean ez dago nere esku. Nik hizkuntzari etekin jakin bat atera diezaioket. Eta agian saiatzen baldin banaiz, orain arte atera diodan baino etekin gehiago atera diezaioket. Baina nere gain eta nere arduran dago etekin hori ateratzea edo ez ateratzea. Hizkuntza zai dago emateko. Hizkuntza zai dago eskaintzeko, ze dana eman dezake.